Egunon guztioi, alkate jauna, egunon, eskerrik asko, Baionako udaletxean gu hartzeagaitik gaur eta Euskaraldia hartzeagaitik. Pospozik nator Baionara, niri egokitu zait gainera behin-behineko datu batzuk aurreratzea, eta benetan posgarria da esatea, 421 udalerrik parte hartuko dute aurtengo Euskaraldiaren bigarren edizioan, Euskal Herri osoan, 421 udalerrik. Kontuan hartu, lehenengo edizioan 405 udalerrik parte hartu zutela. Hoietarik, 76 udalerri Ipar Euskal Herrikoak, zorionak beraz Ipar Euskal Herriari. Entidadei dagokienez, 6.717 entitatek parte hartuko dute, eta kapaz izan dira 25.000 arigune osatzeko entidade horiek guztietan. Eta oraindik ere seguruenik izena emondakoen artean arigune gehiago osatzeko kapaz izango gara. Orokorrean, establezimendu, saltoki txiki, elkarteak, era guztietako enpresak eta osatutako ariguneak. Eta honek merezi du eskertza bat. Eskerrik asko herritarrei, eskerrik asko hegoaldeko herritarrei, gizarteari eta iparraldeko gizarteari. Honek argi uzten du, euskal gizarteak egoera latza bizi badugu ere, egoera sanitarioa, osasun egoera latza bizi dugu azkenengo hilabeteetan, baina berriro berretsi dute konpromisoa euskararen normalizazioarekin, euskararen erabilerarekin. Eta hau da, Euskal Herrian daukagun indarrik handiena. Gizarte oso bat, gizartearen gehiengo bat, euskararen normalizazioaren alde, euskararen erabilera aktibatzearen alde. Beraz, eskerrik asko eta norbanakoen izen ematea zabalik dagoela gogoratu eta izen emateko deia zabaldu. Euskaraldiaren bigarren edizioak ikaragarrizko garrantzia dauka. Egoera sanitarioa, osasun egoera esan dut, zaila dela, bi alderdietan, gure bizimoduak asko aldatu egin dira azkenengo hilabeteetan, eta errutinetatik aldentzen garenean, batez ere gogoaldean, hori frogatuta dago, errutinetatik ateratzen garenean, gure eguneroko bizimodutik ateratzen garenean, normalizazio bidean dagoen hizkuntza galtzaile ateratzen da. Euskara galtzaile ateratzen da. Herritar askok ez du aukerarik izan euskararekin konektatuta egoteko, jarraitzeko. Euskara erabiltzeko tarnasguneak izan diren horiek, desagertuta izan dira kasu batzuetan, eskoletan, lantokietan, horrexegaitik gizarte aktibatzeko aukera paregabea da euskaraldiarena. Eta erakunde eta gizarte eragileak elkarrekin egin behar dugu lan hau. Elkarrekin indar metaketa honek dakar euskaraldiaren eta antzeko ekintzen arrakasta dudarik gabe. Aurten gainera, norbanakoen aleginaz aparte, arigunei esker arnasgune naturalak eratuko ditugu ariketa soziala babes handiagoarekin eta erosotasunez egiteko. Eta jende askorentzako beste esperientzia positiboa izatea edo positibo bat izatea espero dugu. Lantokietan, establezimentuetan eta elkarteetan hizkuntza ohiturei beste astindu bat emateko aukera izango dugu. Eta hortik seguru aterako direla, beste aukera batzuk euskaraldia bukatzean abian jartzeko. Beraz, goazen elkarrekin ariketa egitera, bigarren edizio honetan ahobizita belarri prest rolak hobeto ulertzea da helburua, alde kualitatibotik urrats hori ematea, lehenengo gogoratu dezagun ildo bat dela hau, bigarren edizioan baino ez gaudela, eta nik nahiko nuke ariketa askoz hobeto egitea, rolak askoz hobeto ulertzea eta hurrengo edizioetarako sendotzea kontu hau. Alde kualitatibotik beraz urrats hori eman, eta jentea ondo sentitzea. Uste dugu, egoera honetan behar dugula ilusio bat somatzen dut hegoaldean, eta iparraldean ere frogatu da badagoela, eta aurrera egin behar dugu. Elkarrekin, elkarlanaren bitartez, arnasgune berriak, eremu berriak irabazi euskararentzako, gizarte oso bat daukagulako atzetik, eta erantzukizun hori badaukagu. Erakundeen partetik, eremu horiek irabazteko prest, baina badakigu gainerako gizarte eragilerik gabe eta gizarte atzean izan gabe ez dela posible. Baina gizarteak
eman digu aukera eta urratsa hori emateko. Beraz, bigarren Euskaraldia martxan eta baloratzekoak, berriro ere diot, gure komunitateak daukan indarra egoera honetan 25.000 harigune osatzeko prest dagoelako. Hau ez da atxikimendu bat egiten dana edozein ekimeni. Hau da, era aktiboan, herritarrek egiten duten aurrera pausua, hau ez talako magia, hau egin behar da 15 egunetan. Eta, datu hauek ikustea benetan oso pozgarria da, beraz, iparraldeari ere zorionak. 76 udalerri lortzea gauza handia da. Eskerrik asko.